Egun on, gaur ikuspegi grafikoaren ezaugarriak nola maneiatu ikasiko dugu. Aurretik bost funtzio hauek txertatu ditut sartu leihatilaren bidez. Danak batera aztertzea oso korapilatsua izango da, orduan izkutatuko ditut eta bakarrik lehenengoa utziko du begi bistan. Ikusten ari garen grafikoaren itxura aldatu ahal dugu gure interesen arabera. Esate baterako funtzioaren izena aldatu ahal dugu, etiketa bakarrik izena izan beharrean jar dezakegu balioa ere agertzeko, kolorez ere aldatu ahal diogu, lodiagoa ere jarri garbiago ikusteko. Marraren estilo ere aldatu ahal dugu, kurba jarraia izan beharrean, etena marraztuta ikusteko. Itxiko dugu. Hemen daukagu funtzioa. Marra gorri etenaz marraztuta, bere adierazpena horrela agertzen da. Sartu eremuan idatzi genuen bezala, ez hemen agertzen den bezala. Pasa gaitezen beste funtzio hau lantzera. Horretarako lehenengo funtzioaren grafika ezkutatuko dugu. Bigarren funtzioa, bere ezaugarriak. Funtzio hau ere zatika definitutako funtzioa da. Bi baino handiagoa denean e berre x funtzioa da, eta bi baino txikiagoa diren balioetarako beste funtzio hau da. Funtzio honen grafikoa parabola ganbilarena bai ikusten dugula, baina bestearen grafika ez da agertzen. Zergatik hori, bitik aurrera zergatik ez da ikusten funtzioa? Eremu grafikoa mugituko dugu ea funtzioa nonbait ikusten dugun. Horretarako azken botoi hau erabiliko dugu. Hortxe agertzen da, hortxe agertzen da, orduan egon badago bitik aurrera, badago hor goian, momentuz. Dena den osorik ikusteko zoom egin beharko dugu. Zoom egiteko saguaren gurpila erabiliko dugu, zoom barrurantz eta kanporantz egin ahal dugu horrekin. Ikusten dugunez, X eta Y ardatzaren eskala aldatzen da batera. Segun eta non jartzen dugun sagua, handituko da edo era batean edo bestean. Deskokatzen bagara eta berriz hasierako egoerara bueltatzeko, eskumako botoian klik egingo dugu eta ikuspegi estandarra sakatuta eskala bat bihurtzen da berriz eta ardatzak, eta ardatzen arteko ebaki puntua, 0, 0 puntua, hobeto kokatuta uzten dugu. Botoi hau desaktibatzeko edo eskape sakatzen dugu edo hemen gaudela klik egiten dugu geziaren lekuan. Egin dezagun zoom berriz grafikaren itxura ikusteko. Hala ere, X eta Y ardatzak batera zoom egitea, ez da interesgarria kasu honetan. Orduan, komeni zaigu Y ardatzearen eskala handiagoa izatea. Botoi berberean klik eginda, aldatu ahal dugu bakarrik Y ardatzaren eskala. Horrela, grafika hobeto ikusi ahal dugu. Eta X-ena ere horrela aldatuta, hobeto ulertuko dugu gertatzen dena. Berriz mugituko dugu grafika eta hobeto adierazita dago horrela. Orain beste funtzio honekin arituko gara. Hau ezkutatu, hau begi bistan jarri. Kasu honetan, komeni zaigu zeroren inguruan zer gertatzen den aztertzea. Orduan, hementxe egingo dugu zoom. Eskala ere egokituko dugu, hobeto horrela, eta horrela eginda, balio minimoak eta maximoa askoz argiago daude. Gauza bat orain arte aipatu ez dudana. Funtzioaren grafikaren datuak hobeto ikustarazteko komeni zaigu hemen sare bat izatea. Sistema kartesiarraren sarea. Horretarako eskumako botoia sakatuta lauki sarea aktibatuko dugu. Horrela, esate baterako, funtzio honen maximo erlatiboa eta minimo erlatiboak oso garbi ikusten da zeintzuk diren. 0, 0 puntua maximo erlatibo izango zen, -1, -1 puntua eta bat, -1 puntuak minimo erlatiboak izango ziren. Jarraian, ix funtzioaren azterketa egingo dugu, edo behintzat bere ezaugarri batzuk aztertuko ditugu. Ezkutatuko dugu hx eta ix begi bistan jarriko dugu. Berriz, hemen zoom egiteko beharra daukagu. Ezaugarri bat ikusten dugun moduan, joerak aztertzen baditugu, hau eta alde batetik zuzen honetara hurbiltzen dela, bai x-en oso balio negatibo handietarako eta bai x-en oso balio positiboetarako. Eta y ardatzera ere hurbiltzen da zeroren inguruan, eta x lau denean zuzen honetara ere hurbilduko da funtzioaren grafikoa. Beraz, esan dezakegu asintota horizontal bat daukala eta bi asintota bertikal dituela. Asintota horiek azpimarratzeko nahiko daukagu sartu eremuan idaztea. Y berdin 0, x ardatza izango zen, eta beste asintotak x berdin 0, asintota bertikala, eta x berdin 4, bigarren asintota bertikala. Hiru asintota horien itxura aldatu ahal diogu. Horretarako batean jartzen gara, propiedateetara joaten gara, eta hor, lehenengotik hasita maiuskula sakatuta eta klik eginda, hirurak aukeratu ditugu. Horrela, egin ditzakegu lodiagoak, marraren estiloa etena, eta kolorea ere bereizteko kolore ezberdin bat jarri ahal diogu, berdea adibidez. Ixten dugu eta hemen daude asintotak. Eta asintotak agerian geratzen dira.